Atzo, abenduak 12, bi urte bete ziren Realak Giuseppe Meazza zelaian Txapeldunen Ligako sailkapena baieztatu zuenetik. Eta atzo, abenduak 12, Realak infernuko ateak parez pare ireki zituen anoetan eta jada hilabetak dira nora ezean honek ez du atzera bueltarik, Markel. Nork esango zigun, orain dela bi urte geroago hemen egongo ginala, ez? Jeitxera postuetatik 2 puntutara, eta egisa esan da, ezin izan dugu bideoa grabatu azkenengo bi astietan. Egisa esan da, azkenengo partidatik ez da zer aldatu, ez? Hirugarren porrota jarraian jasandu Realak, egisa da kopan aurrera egin duela, baina sentsazioak ez ziren onak izan, Reusen kontra. Hortaz, nik uste, erabaki garrantzitsu bat hartzeko unea iritsi da, Xon. Bai, azkeneko alditik mikrofonoaren aurrean ipini ginenetik, gauzak beruntz egin dute, txarrera, eta honek ez dirudi atzera bueltarik daukanik, ez? Zortzigarren porrota da ligan, Realak euneko berrota marra, partien euneko berrota marra galdu du, hau da partien erdia, eta gainera nola, ez? Gironaren aurka, etxean, aurretik jarrita markagailuan, eta gero, bigarren zati, lotzagarri bat eginda, hori da hitzan ikustet, lotzagarria da taldearen egoera. Onartu ezin duzun gauzetako bat da, ez? Etxian aurretik jartzea markagailuan, ikusita urten Realari. Kosta egin zaion gauza bat izan dela, ez? Aurretik markagailuan jarri, lehenengo gola sartzia, eta ez dakit, 25 minutuko kontuan, ezin dizu a priori talde txiki batek markagailu horreri buelta eman, ez? Eta are gehiago ikusita zelako papera erakutsi zuan Realak bigarren zatixan. Bai, gauza asko erakutsi zituen Realak atzo eta bat ere ez ona. Azken aldian ikusten ari garena da, baina Realak ezin izan zuen bere jokua inposatu, oraindik ez dakigu zein Realaren ideia. Nik uste hori dala gako garrantzitsuetakoa. Ez dakigu, ez? Hori da, ez dakigu. Realak ezin izan zuen markagailu aurretik mantendu, Realak ezin izan zuen bigarren zatian Gazzanigaren atea erasotu, eta hori lehenengo mailako atezainik txarrenetakoa dela, errespetu osoarekin. Realak asko sufritu zuen bigarren zatian, ez zituen bi pase jarraian eman, eta azkenean galtzen amaitu zuen, nik uste dut gidoiak hori esaten zuelako, eta hori zelako logikoa, ez? Orduan, orain erabakiak hartzeko unea da, eta bideoaren amaieran kontatuko dugu moduan, jada dirudienez egon da batzar bat, ez? Baina nahi baduzu lehenengo zatiarekin joan gaitezke, ze lehenengo zatia ez zen izan hain eskasa. Ez, eta lehenengo 3 minututan, bi jaurtiketa konta ikusi genitxun Realaren kasuan, ez? Ezagutzen genuen Reala behintzat, zehose ikusi genuen presio altua, gozez ikusten genuen Reala, ez? Azkenian, etxian jokatuta aurrepauso hori eman behar dozu, eta nik uste kubo gedez barrene plan hori martxan jarri zuela Sergio Franciscok, eta ondo atera zala. Nik uste zaiken kontua batez ere izan zala Afrikako kopara joateko, edo behintzat deialdi horretan sartzeko, eta ikusita ez dela sartu, baina nik uste ez duela geixo jokatuko, baina ala eta guzti zeren ikuste lehenengo zatixan hori esan handezakegula, ez? Ideia bat, naiz eta txikixa izan, baitzuela Realak. Agian ez ginen jun guztiz pozik atzeen aldira, ze bat eta utzeko markagailua oso justua da oraindik, baina behintzat sentsazioak ez diren hain txarrak izan. Agian gaizki ohitu gara, eta orain arte ikusi dugun Reala hain pobrea izan da, atzokoa oso ona iruditzen zaigula lehenengo zatia, eta nik uste dut bikaina ere ez dela, baina, behintzat aurretik zoaz markagailuan, izan dituzun aukera gutxietatik bat aprobetxatu duzu, kasu honetan Gedesek berriz ere gola sartu zuen, eta esan behar da azkeneko 6 partidatan 3 gol sartu dituela, eta nik uste dut motxila hori jarri duela ere, taldearen pixua hartzeko eta eskertzekoa da, ze behintzat fitxaketa bat ondo atera dela esan dezakegu, baina ala ere, lehenengo zatia behintzat, aprobatzeko modukoa bada. Gero ikusi genuen ere, adibidez, Gorrotxaren papera oso garrantzitsua izan zela, eta hor daude datuak, gaur ekarri ditugunak, batez ere baloi gabe jokalari hobeagoa iruditzen zaigu, baloiarekin baino. Bere zenbakiak harrigarria dira. Bai, defentsan 7 errekuperaketa, gero entradetan 4-4, intercepzioak 3, errekuperaketak barkatu 10,
eta azkenean irabazten ditxun, edo bueno, behintzat dolu gehixenetan irabaziak lortzen ditxu, ez? Eta azkenean hori behar du Realak pivote postu horretan, Martin Zubimendiken hori lortzen genuen, egisa da baloiarekin momentuz zertxo bait falta zaiola, eta nik uste hori denborarekin hartuko duan gauza bat dala, baina eske gehixen harritzen nahuena, momentu hontan Realan da, bi edo hiru jokalari kenduta, edo, bueno, kentzen dituzun momentuan, naipeseko dorre hau, apurtu itzen dala, ez azkenean desera ikitzen dala, eta nik uste, bueno, udan inbertitu duzuna ikusita, eta aurreko urtetan inbertitu duzuna ikusita, gertatu ezin dan gauzaetako bat dala hori. Zenbat jokalari salbatu alditu atzoko taldetik? Eta bi eta kontatuta. Hiru, bai. bat. Bai. Gero, aulkira behiratzen duzu, hau da, ni behintzat anuetan atzo enitzen egon, eta enfokatzen zuten momentuan Realaren aulkia, eske penagarria zen, Zuzitz ikustea, Txaletatzar ikustea, Sadik ikustea, ez dago mailarik eta ez dago arrazoirik pentsatzeko hobetu daitekeela, ez? Orduan, nik uste dut Igor Zubeldiaren esaldiak partida ostean nahiko argi uzten duela, taldeak ere badakiela askoz gehiago eman behar duela eta ez dakit entrenatzaile honekin lortuko duen. Esan zuen, bigarren zatia ridikulua izan zela eta edozein taldek irabazi dezakela orain momentuan edo gainditu dezakela orain momentuan Reala, ez? Eta arrazoia dauka, bigarren zatian ikusi genuena etzen izan lehenengo mailako talde baten maila. Baita gustatuko litzaidake jakitea zer gertatu zen atxeen aldian, ze aipatu dugu askotan Realak bigarren zatira begira, baldaketa, txipaldaketa hori egiten duala askotan, eta gozez ateratzen dala, usart ateratzen dala zelaira, baina eska atzoko kasuan, ez dakiz egertau zen deskantzuan atxeen aldian, baina Reala bigarren zatian, harimarik gabe, gogorik gabe atera zan zelaira. Ikusten genuen nola alde batetik bestera pasatzen zuten baloia, baina ideia argi bat izan gabe. Azkenean nik uste hori izan zala atzoko gakuetako bat, ez? Azkenean kubo ez zauan, eta nik uste kuboren kasua ere bideo oso bat itxeko kontua dala, ze azkenean, ez dauden jokalariak momentu hontan itxoiteko, ez ditxu itxaron bihar, ez? Azkenean ez baldin badaude, ez dakit, erabakiren bat hartu beharko da, baina kontua ezin da horrela jarraitzu. Gugoren arazoa da ere mikrofonoaren aurrean oso erraz egiten duela hizketan eta batzutan eskertzekoa da, baina beste batzuetan zelaian ere erakutsi behar da, ez? Gero mikrofonoaren aurrean esandakoa. Ez dakit nik ere atzeen aldian segertatu zen, baina lehenengo zatian erakutsi zuten kemen hori presio altu egiteko, bigarren baloiak irabazteko, Gazzanigaren atea behintzat pixka bat erasotzeko, ez genuen ikusi, baloiaren jabetza Gironak irabazi zuen, Girona Ounahi oso on batekin aukerak egiten hasi zen, gero eta gehiago hurbiltzen, eta gidoiak esate zuen moduan, Realak, atzean berriz ere akatsak egin zituen, eta galtzen amaitu zuen partida. Ridikulua izan zen, ez dago nik uste beste hitzik bigarren zatia asaltzeko. Sartu gaitezke ere aldaketetan. Ze aldaketak berez partida edo taldearen maila hobetzeko balio behar dute, eta atzo ezen izan horrela, ez atzo, azkeneko hilabetetan ez da horrela izaten ari. Zuaitza aztindu behar duzunean, beunitate horretaz jabetu behar zara, ez ikusi behar duzun hor dakasun bankioan ordezko bezala, eta atzoko kasuan ikusi genuen karrikaren kasuan, marinen kasuan, nahi eta ezin bat dala. Eta hori, hitz egiteko ere dauz, ez dakitzen bat dolu irabazi zituen karrikak, baina nik uste zifra oso basua dala, eta izan zen karrikaren bigarren zatia. Eta momentu honetan ikuste Oiartzabal, horri ez dakigu, baina Oiartzabal eta Gedez bakarrik ditugula aurrelari bezala, bost jokalari izan da, aurrelari postu horretan joka dezaketenak, ez? Orduan, haienen kasua ere, ez dakit galtzen zuaz, eta sartzen duzu haien Sergio Gómezen kasuan, Sergio Gómezen ordez, erabaki hauek, entrenatzaile baten, ez dakit, pertsonalitatea izaera ezaugarritzen du, ez? Eta azkenean ikusten dugu nola egoera ikusita ez duela erabaki argi bat hartzen Sergio Franciscok eta ez duela haserre hori erakusten. Orduan ikuste hori ez baldin badiozu transmititzen ekipoari, eurek ez dutela erantzun bat emango. Aldeak sinesten du jada entrenatzailearengan. Hori xea galdera. Nik uste dut hor dagoela
gakoa, ez? Nik uste dut taldea kontziente dela. Egoera honetatik Sergiorekin ateratzea oso zaila dela, orain artekoa ikusita. Txuria eta beltzaren artean Sergio beti grisean geratzen da, ez? Hau da, ez du erabaki argi bat hartzen, ez du bere karakterra edo pertsonalitatea inposatzen, eta nik uste dut hori zelaian nabarmentzen dela batez ere, ez? Zelaian ikusten da, jokalarietan, zalantzak daude, zer egin, ez dakit, aldaketek ez dute asko esaten, eta gero egia esan ere, palkora begiratzen duzu, atzoko kasuan, eta Oradeo Oyarzabal, Orri, Jangel, Ruperez, hau da, taldea aurrera atera behar duten jokalariak edo behintzat maila eman dezaketen jokalariak ez daudela. Eta nik uste dut hor planifikazio falta bat dagoela. Beti esaten duguna, ez? Ez da 100% Sergio Franciscoren errua, baina entrenatzaileak bere erantzukizuna dauka, eta horrelako kasuetan errazena eta logikoena entrenatzailearen burua akatzea da. Bai. Zaila da eta tristea, baina gertatu behar da noiz edo noiz, egoerak ez dauka itxurarik hobetzeko, eta atzo ikusitakoak nik uste dut hori baieztatzen duela. Kontua da 2024 urte amaierako dinamika berdinean gabiltzala, ez? Sistema ustelduta dau, eta sistema horrekin, hori buruan izaten jarraitzen du Realak, ez? Azkenian tortillari guztiz buelta eman behar dio Realak, eta pena bat da, baina egisa da buru bat eskatu biharrian, Sergio Franciscoren burua, eta nik uste Erik Bretosena ere eskatu beharra dagoela, ez? Aipatu beharra dago, aurreko denboraldia maieratik planifikatzen ibili dirala denboraldi hau, eta ikusten ari gara, ez dela emankorra izan, ez? Eta, klaro, ontxe galdera da, nor ekarriko dozu, ez? Urtia amaitzeko 2 partida falta dira, alde batetik Eldense kopan eta bestetik Levante kanpoan, eta, klaro, zer egingo dozu? Formula berdina errepikatu, eta Jon Anzotegi eta Imanol Agirretxe igo, ez dakit nik hori erabaki honena izan daiteken ala ez. Gaur goizean atera da Notiziaz de Gipuzkoaren albiste bat, esanez atzo gauean Jokin Aperribai eta Erik Bretos elkartu zirela, Sergio Franciscoren inguruan imaginatzen dugu hitz egiteko, eta emergentzia plana edo lehenengo aukera urtea amaitzeko Jon Anzotegi edo Imanol Agirretxe igotzea dela. Ulertzen dugu emergentzia plan moduan, eta ez duela iraungo, ez? Beste entrenatzaile baten bila ari diren bitartean, agian aukera bat izan daiteke, baina ez du logika handik Sanseko entrenatzailea altzatzea orain momentuan. Noiz gertatuko den hori? Ez dakigu, orain kopako partida dator, gero urtea amaitzeko Levante bizitatu behar dugu, gainera etxean oso zenbaki eskazak dituen taldea dela. Ustot puntu bakarra lortu duela. Eske hori da, urtea amaitzeko irtera garrantzitsu bat daukagu eta urtea oso gaizki amaitu dezake Realak. Orduan ez dakigu zer gertatuko den, baina erabakiak hartu behar dira. Astean zehar gainera Jokin Aperribaik hitz egin du, Sergio Franciscok ere bere etorkizunaren inguruan hitz egin du, eta ez dute gauzak argi utzi. Fokoa desbideratuz beti bezala, ez? Azkenean gauzak gaizki dijoa zenian, baloia kanpora otabia dira. Hori da, baina momentu hau pertsonalitate handia eta karakter handia eskatzen duen momentua da, eta eskatu behar zaio presidenteari o entrenatzaileari aurrera pauso bat emateko, aurpegia emateko, eta erabakiak hartzeko. Eta batez ere jokalari garantzitxonei, ez? Ku hori, beraizeri, jokatzeko prest zaudete, dena emateko prest zaudete, ez? Egoera honetatik ateratzeko prest zaudete, ahalegin egin nahi dozue, bai ala ez. Bai eskoa baldin bada aurrera, baina ez eskoa baldin bada, alde batera eta eskerrik asko. Ze bestela garena gara, eta azkenian Reala jokalari guztien gainetik dago. Gu beti egongo gara hemen, ez? Baina beraiek prest daude egoteko. Hori da galdera, ez? Bai. Orduan ikusiko dugu, egoera zaila da, ikusiko dugu kopan zer gertatzen den, ze hori beste meloi bat da, orain arte kopan erakutsitakoa ere oso pobrea da, orduan hitz egingo dugu astean zehar, ez dakigu entrenatzaile berarekin izango den edo ez, baina komentatuko dugu, Markel. Bai, pelota handiagoa ez izatea espero dugu, baina, konklusio bezala, erabakiak hartzeko unea iritsi da. Okay.